Kaixo politak! Ongi torri dantzatekara. Zuekin guztiokin garraioak abestiaren pausoak ikasiko ditugu. Eskua hemen jarri eta bera 1, 2, 3, 4, orain marraztuko dugu trenbidea 5, 6, 7, 8. Hartuko dugu autoaren volantea. Eta 1, 2, 3, 4, eta lapurtuko digute autoa 5, 6. 7, 8. Lengoan tren bat erosi nuen, baina trenbidetik irten egin zen. Gero autoa erosi nuen, baina gau batez lapurtu zidaten. Motorra hartuko. 1, 2, 3, 4 eta kaskoa jantziko. 5, 6, 7, 8. Eta hori, bizikleta. 1, 2, 3, 4, baina ez dago bide gorririk. Atzo motorra erosi nuen, baina kaskorik ondoan enuen. Bizikleta bat erosi nuen, baina bide gorririk ez zegoen. Borobilak aurrera 1, 2, 3, 4, eta lehortuko zaigu gurpila 5, 6, eta ireki 7, 8. Hankarekin 1, 2, 3, 4, eta ipurdiko hartuko dugu eta mina hartuko dugu. Trizikloa erosi nuen, baina gurpilak lertu egin ziren. Patinete bat erosi nuen, ta koskan ipurdiko hartu nuen. 1, 2, 3, 4, eta horiek bai ez dilea inoiz apurtzen. Lagunak besarkatuko ditu. Makulu parea lortu nuen, hauek bai ez direla inoiz apurtzen. Goizean lagunekin egon nintzen. 1, 2, eta 3. 1, 2, 3. Eta orain berdia mi ezkerrekin hasiko gara. Bueno, politak, musu, handi bat ongi pasa, gora Hiru Kluba eta asko jolastu. Muxu, gora euskara! Agur!